Apirilak 24 dugu, ongi etorri guztioi. Basauriko Bridgestonen erabateko jarraipena izan du laugarren greba egunak. 335 kaleratzea, hau da langileen 40% kaleratzea ekarriko duen enplegu erregulazioko espedientearen aurka protesta egin dute horrela beste behin beharginek. Ostiralean bilduko dira langileak eta hilaren 26tik aurrera mobilizazio gehiago proposatuko dituztela iragarri dute. Aritz Otxandianok salatu du bere etxeari eraso egin diotela. Fagor taldeko iraunkortasun arduraduna denak sare sozialetan salatu du 7 eta 10 pertsona inguruko talde batek bi bengala jaurti dituztela bere etxearen aurka. Eraso horrekin muga guztiak gainditu dituztela adierazi du. Etxebizitza alorrean Hego Euskal Herriko etxebizitzen prezioak goia jo zuen iaz. Espainiako jabetza erregistratzaileen elkargoaren urteroko txostenaren arabera, 2024an Gipuzkoan etxebizitza berrien prezioa 19,2 igo zen metro kuadroko 4.027 eurora iritsiz. Hala ere, estadistika horien arabera, prezioek bera egin zuten Araban, Bizkaian eta Nafarroan. Aurtengo herri urratsen programazioa aurkeztu dute Baionan. Kalitate handiko programazioa osatu dutela jakinarazi dute antolatzaileek, baita indar berezia jarri dutela emakumeak eszena gainera eramateko. Gainera ikastolen arteko erronka nazionala ere egingo dute. Eta 2019an idatzi zuten Minan liburua Ibrahima Abaldeko nakritarrak eta Metxarzaius lapurtarrak. Ibrahimak berak bizitako migrazio abenturaren kronika da. Arte drama plataformak istorioa antzerki formatura egokitu zuen eta ordutik Euskal Herri osoan zabaldu da. Ikuskizunaren berri izateko 11 telebistan izan da Mikel Kaie aktorea aktualitate solasaldian. Ongi etorri guztioi 11 telebistako aktualitate solasaldira. Asteotako kultur elkarrizketan antzeslan bati helduko diogu. Gurean dugu Mikel Kaie, Minan antzeslaneko interpretetako bat. Ongi etorri, Mikel. Kaixo. Kaixo, Mikel, konta iguzu zer modu zaude? Ondo, gogotxo elkarrizketarako, ia ze zatia daukedan. Elkarrizketa pila bat egingo zenitun gaur daño jada Minan antzeslanearekin, zer modu zabiltzate birarekin? Oraintxe bertan gaude ja biraren azken txanparekin, gutxienez temporada honetako azken txanparekin. Normalean antzerkiak egiten dira urritik edo irailetik eta ekainera arte, eta hori ja udara begira. Udara begira, oporrak heltzeko, ez da, gogotxo. Orain bai, hasi gaitezen hasiera-hasieratik konta iguzu, Minan nondik datorren, zertaz doan? Minan antzeslana, Minan berez sortzez da novela bat, Metxarzaiusek idatzitakoa, Ibrahima Balderen historia kontatzen duena. Hau da, Ibrahima Balde zaoz kontatu zuen, Ametsek eskuz idatzi zuen, eta gero ja arte dramak taularatu egin du. Minanek hitzak berak esan nahi du anai edo arreba txikia, eta liburu honetan eta baita antzeslanean kontatzen dena da Ibrahimaren bidaia, Ibrahima Balderen bidaia Ginea Konakritikasi eta Europara etortzen den arte. Ibrahima atera zen bere herrialdetik bere anaiaren bila, eta bide horretan bizi izan zituen esperientzia guztiak kontatzen dira, torturak edo dena delakoak. Basikamente kontatzen dena da bidai migratorioa. Ibrahima Balderen hitzetan, bere esperientziatik, baina badakiguna dela jende asko eta askoren historia. Ibrahimaren bizitza kontatzen du, bere bizitza pasarte bat, bizitzaren pasarte bat behintzat. Hori da. Hau da, Europara heltzen den bidai hori, ezta? Hori da, bai, bera urten zen Konakritik ez dakite zenbat urtekin, 17 bat urtekin bere anaia txikiaren bila, eta
Eta hori, eske kontatzen da, kona kritikasi eta bidai migratorioak ekartzen dituen sufrikario guztiak. Trafikanteak, mafiak, polizia, bide horretan migranteekin lukratzen diren eta migranteetaz edo haien kondizioataz lukratzen eta esplotatzen dituzten pasarte ezberdinak kontatzen dira, baita guk normalean migrazioaz edo hitz egiten dugunean aipatzen dugu batez ere Afrikako kostetatik ateratzen direnetik eta hona heltzen diren arteko pasarte hori Mediterraneoa gurutzatzen edo Senegaletik Kanariesetara joeten eta normalean hori tarte arriskutsuen da eta hori aipatzen da eta horri hiltzen da pilo bat jende, baina kontuan eduki behar dugu ere migrazioaren parte oso handi bat geratzen dela Afrikan bertan, ezin atera, ez aurrera, ez atzera. Eta pixka bat, naizta ez den hainbeste sakontzen horretan guk kontatzen duguna da Ibrahimaren bidai hori. Eta berak ere azkenean kontatu zuen historia hori eta baietz esan zuen antzeslan egitera eta uste duelako beharrezkoa dela ere jendeak ikustea normalean kontatzen ez den parte hori. Ibrahimak Amets Arzayurekin batera egin zuen liburua eta lehen pertsonan azalduta kontatu dago, baina antzeslana hildo beretik doa edo zerbait desberdina egin nahi izan duzue? Bueno, desberdina bai edo bai. Esan nahi dut, azkenean beste arte espresio bat edo beste mezua bidaltzeko bide bat izan da bai edo bai ezberdina izango da. Baina nik uste bai zuzendaria momentu oro saiatu dela izaten oso fidela liburuari. Esan nahi dugu guk ez dugu ezer asmatu, ezin genuen ezer asmatu, azkenean benetako historia bada, liburuan kontatzen duena da, asmatu ez dugu ezer asmatu, beste kodigo batean jartzen dugu eta horrek ekartzen dugu ezberdintasun batzuk edo kontatzeko beste manera bat agian, baina nik uste bai hizkuntzan, Minanek badauka zerbait oso berezia hizkuntzaren aldetik, Ametsek lortu zuen Ibrahimaren hitz egiteko era hori euskerara pasatzea eta Ibrahimaren poetika trasladatzea idatziz eta gu ere uste dut saiatu garela hori antzeslanera eramaten. Eta bai, lehenengo pertsonan dago kontatuta liburua eta antzeslana ere protagonista Ibrahimaren papera hartzen duena da Sambu Diaby aktorea eta bera zuzenean mintzo da publikoarekin. Esan nahi dut lehenengo pertsonan Ibrahima izango balitz bezala liburua irakurtzean jasotzen duzun sentsazio hori bezala zuri ari dela hitz egiten pixka bat hortik. Eta gero beste hiru aktoreok, garela Ander Lipus eta Jara Irazuzta eta hirurok, guk egiten dugu ekintza delakoa. Osea, bera kontatzen du eta guk ekintza antzesten dugu, bera sartu eta urten joko horretan ibiltzen da. Hiru interprete zarete beraz, baina zenbat pertsonaia egiten dituzue, antzesten dituzue? Gara 4 interprete guztira, hori, Sambu Diabik egiten du Ibrahimaren papera, bera hori bakarrik egiten du, eta azkenean holtza gainean ordu eta erdiz bera ari da. Eta gero beste hiruron artean, bakoitzak egiten ditugu 15-20 pertsonaia bitartean. Orduan horri biltzen gara, atzetik arropak aldatu, ez dakit nola korrika biluzik alde batetik bestera, aldagun moduen. Nolakoa izan da antzeslan hau prestatzea, zenbat osatu duzuela taldea, konta eguzu? Antzeslana prestatzea izan da prozesu nahiko, denporan luzatu izan dana, zorionez aukera izan dugu hori eitxeko, ez dela izan prozesu bat espres. Guazi ginen sorkuntzan 2023ko ekainean. Sartu ginen aktoreak, zuzendaritza eta dramaturga eta seguruenik aurretik hasi ziren lanean. Eta egin izan dugu lan astebeteko egonaldietan, 2 hilabetean behin, entxeguekin, horrela denpora eduki dugu aktorek testua ikasteko, liburua irakurri eta berri irakurtzeko, bakoitzak bere prestaketak, behar dituen prestaketak egiteko. Lantaldea osora ez dakit, 20 pertsonek igual osatzen dute, gero
eszenatoki gainean ikusten, jendeak ikusten duena 4 pertsona dira, baina gero berez, hori, teknikaria dago, aktore zuzendaria, Manes Fuchs izan dela, bigarren zuzendaria Filip Duku izan dela, hori, teknikan eta kartelaren diseinuan Mikel Unamuntzaga, arte dramako kideak diren Jasone Parada, Irantzu Azpeitia, eta gero jantziak egin dituena, musika egin duena, eszenografia egin duena, egon halko nintzen hemen goizo ezoa, baina, bueno, azkenean antzeslanaren osotasuna talde osoak egiten du. Aipatu dugu hasiera-hasieratik Ibrahimaren bizitza kontatzen duela istorio honek, ezagutzeko aukerarik izan duzue? Bai, prozesuan zehar ez dugu eduki, bera oraintxe bertan Madrilen bizi da, Madrilen ari da lanean, eta etorri zen Arriaga Antzokira ikustera antzeslana, ikustera, berak ez zuen ikusi, bai ametxek babestuta, baina baita ere azkenean bere historia delako, nahiz da berak euskara ez duen ulertzen, antzerkiak badu hori, nahiz da hizkuntzaz jakin zuk ezagutuko duzu historia eta gehiago zure historia propioa bada, eta kontatzen diren gauzak ez dira bat ere errezak, eta inorke luke nahiko bere bizitzako atal oso gogorrak berriro be ispilu baten aurrean eukitzea. Baina, etorri zen Arriagara, gurekin igo zen estreinaldi egunean holtzara, eta gero joan ginen pote batzuk hartzera, afaltzera, eta bai, nik hor berarekin koinzitut hor bakarrik, baina arte dramako kideek badute harremana berarekin, edo WhatsAppez, edo etortzen da, ametxekin harremana dauka, nik horre ezagutu nuen, horreukin nuen aukera berarekin egoteko, eta horri bilen gustora trago bat hartzen, eta... Begira. Gaiarekin lotuta, bada, azpimarratu nahiko zenuken zerbait, ikuslei esan nahiko zenieken zerbait? Bai, ez dakit, zerbait gehitzearen, antzerkiak hori, lortu alduela nolabait ere gai hau, ez dakit, justo oraintxe bertan arte sorkuntzaren edo antzokien programazioen edo danalakoan gai hau horre erdigunean jartzen, espazio txiki bat ematen gai honi. Nik pertsonalki uste dute antzerki hau beharrezkoa dela, baina ez dela bakarrik nahikoa antzerkiarekin, eta justo migrazioaren gaiarekin beharrezkoa dela jendeak haiek denok pausu bat aurrera ematea, arrazakeria konfrontatzea, aurre egitea mezu arrazista eta xenofobo guztiei, gaur egune asko edatzen ari direla eta beti dira gehienetan etorkinen kontra, ez dakit txibo espiatorio bezala, gure gaitzdanak haien errua izango zian moduen, orduan ez dakit, norbaiti laguntzen badio jakitzea zer den bidai hori eta zergaitik etortzen den jendea, ez delako etortzen ona nahi duelako, horretarako ere balio izan duelako, o balio alduelako minanek. Orduan, hori da esan nahiko nuena. Eta amaitu aurretik, Mikel, badakigu antzeslea zarela, interpretea zarela, beste interpretazioren bat edo egiten zabiltza gaur egun, aurrera begira ze lanetan zaude prestatzen? Oraintxe bertan, kontatu dizudan bezala, minanekin ez dugu eukitartea ere beste proiektu batzuetan parte hartzeko gutxienez ez denbora asko eskaintzen beste gauza batzuetara. Ez da zerbait oso normala, antzerki munduan normalean aktoreak ibiltzen gara edo ibiltzen dira 1000 proiektutara eta alden moduan bai hilabete amaierara heltzeko, baina baita ez dakit asetzeko nolabait. Oraingoz minanekin topera, bai uda honetan emango ditugu
beste ekida artekimen sozialistarekin ibili izan naiz antzesle bezala eta bueno, kidea naiz eta orduan sorkuntzetan eta horri biltzen gara talde anitz bat eta bueno, uda honetan emango ditugu plaza gurea da antzeslanaren emanaldi batzuk azken plaza batzuetan eta bueno, igande honetan adibidez estreinatzen da Kafe Antzokian bigarren ezarezti etorkizunaren aurrean antzeslana eta horre ibili izan gara talde handi bat sorkuntza prozesuan eta bueno, zorionez parte hartu ahal izan dut pixka bat atzeragotik, baina bueno, gonbidatzen dut jendea ere hurbiltzera horretara. Eta horra begira ere seguru holtza gainean ikusiko zaitugula beste antzeslan askotan. Orain bai, amaiera emateko elkarrezketari joku bat egingo dugu, beste elkarrezketatuekin ere egiten duguna, nik 3 hitz emango dizkizut banan-banan eta zuk burura etortzen zaizut lehenengo gauza esan beharko diazu. Ez da erreza, baina bueno, lasai ego, ze momentuko jokoa izaten dut. Bale. Bueno, prest? Ez, baina Muga. Heriotza. Ibrahima. Balde. Miñan? Anaia txikia. Eta honekin bai, amaiera emango diogu elkarrezketari. Mikel, eskerrik asko gurean izatearren. Eskerrik asko zuri bai, urrengora arte edo aber aukera dagoen. Gaurko albistak xehatzen hasiko gara, Basauriko Bridgestoneko lan batzordearen eta zuzendaritzaren arteko bileran akordiorik ez, eta greban jarraituko dute beharginek. 4. greba eguna izan dute gaurkoa. Basauriko Bridgestoneko beharginek gerra ziklo berri bati helduko diote. Sindikatuek lanuzteak deitu dituzte aprilaren 24, 25 eta 26-rako. Bridgestoneko sindikatuek eta zuzendaritzak berriz ekingo diote 556 langileri 335 Basaurin eta 211 Puente San Miguelen eragiten dien lan erregulazioko espedientea negoziatzeari. 24an zuzendaritzarekin bilera berri bat egitea aurreikusita dago espedientea negoziatzeko eta hurrengo egunean 25ean beharginen batzar orokor bat dago deituta. Horrez gain, enpresa batzordeak ez du baztertzen mobilizazio gehiago egitea 26tik aurrera. Presioa egiteko eta kaleratzeak saihesteko beste ekintza mota batzuk ere baloratzen ari dira. Hego Euskal Herriko etxebizitzen prezioak marka utzi zuen iaz, Gipuzkoan izan zen igoera handiena, Donostian are gehiago igo ziren prezioak eta Nafarroan zegoen metro kuadroa merkeen. Testuinguru horretan Hego Euskal Herriko 4 lurraldeetan ugaritu ziren salerosketak. Jarraian datuak xehetuago ikusiko ditugu. Etxebizitza larrialdia gero eta nabarmenagoa da Euskal Herriko zenbait herri edo hiritan. Bada etxebizitzen prezioek garestitzen jarraitzen dute oro har eta horrek are gehiago zailtzen du. Espainiako jabetza erregistratzaileen elkargoak emandako datuen arabera, iaz Hego Euskal Herriko etxebizitzen prezioek markak hautsi zituzten. Gipuzkoan izan zen igoera handiena, 4,3koa, metro karratua 3.577 eurotan zegoen. Donostian berriz are gehiago igo ziren prezioak, metro kuadro batek 5.708 euro balio baitzituen aurreko urtean baino 6,1 gehiago. Bizkaian 3 handitu zen etxebizitzen prezioa, metro kuadroak 2.895 euro balio zuela. Hiriburuan Bilbon prezio hori areagotu egin zen metro kuadroa 3.068 eurotan saldu zen, 2023an baino 5,5 garestiago. Aldiz iaz 2023arekin alderatuta etxebizitzaren prezio Araban eta Nafarroan jaitsi egin zen. Araban 2,9 merkeago zegoen metro karratua, 2.296 eurotara. Gasteizen ere prezioak apaldu ziren 3,3, jaitsiera izan duen Hego Euskal Herriko hiriburu bakarra izanik. 2.473 euroren truke eskuratu ziteken metro kuadroa. Eta Nafarroan 1,2 jaitsi zen prezioa metro kuadroa 1.982 eurotara zegoen. Iruinan aldiz 1,2 igo zen prezioa 2.683 eurotaraino batez beste. Etxebizitza salerosketei dagokienez Hego Euskal Herriko 4 lurraldeetan ugaritu egin ziren salerosketak. Dena Araban saldu ziren gutxien, Gipuzkoan eta Nafarroan bikoiztu egin zen kopurua eta Bizkaian 3koiztu. Baina urtengo otsaieko datuek iazko hilberarekin alderatuta erakusten dute etxebizitzen salerosketa 11,1 igo dela Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Nafarroan ostera 26,72ko jaitsiera izan da.
Herritarren bizitza duina eta etxebizitza eskubidea bermatzeko botere publikoek merkatuan esku hartu beharra dute, eta berau erregulatzeko neurri zehatzak hartu. Ahalegin horretan dabiltza batzuk esaterako tentsio handiko eremu izendatzen. Aste honetan jakinda zerrenda horretara Barakaldo eta Irun gehitu dituela Eusko Jaurlaritzak. Berrogeta bigarren herri urratsen programa aurkeztu dute Baionan, elgarrekin lemapea maiatzaren 11an senpereko aintzira milaka euskaltzalez betetzera ditu dute. Berrogeta bigarren herri urratz jaiaren nondik norakoak aurkeztu dituzte Baionan. Elgarrekin lemapean maiatzaren 11an senpereko aintzira milaka euskaltzalez betetzera deitu dute. Antolatzaileek azaldu dute aurten ere adintarte guztia kontuan hartuz, askotariko eta kalitatezko programazio bat osatzeko ahalegina egin dutela. Koldo Rodriguez, herri urratzeko koordinatzaileak eman dizkigu zehaztapenak. Aurten ere kalitatezko programazio bat egiteko aukera izan dugu herri urratsen. Estena gainera egun oso potente abetan talde ezberdinak egoko dira. Hor dago Xune, hor dago Dupla, Ola Salvador Bera, Itziar Ituño Ingo taldearekin, iparraldetik Maider bezalako abeslariak egoko dira estenara. Eta gero espalak ere izango da, eta PLT ere, eta beraz oso pozik gaude egin altzen dugun egitaragoarekin. Gainera, emakumeak euskal musika estenan duten indarra erakusteko ere indar berezia egin dute. Emakumea handan egongo da estena gainean, aldarrikatzeko euskal estenan ere emakumeak duten indarra, eta nolabait ere hori balioan jartzeko. Herri kirolak berreskuratuta kirolari zuzendutako gunea ere izango da. Kirol munduko jende adierazgarria egongo dela azaldu du Koldok eta hainbat jarduera desberdin egingo dira bertan. Ikastola desberdinen artean aurten ere erronka nazionala egingo da eta 5 talde lehiatuko dira. Aurten berriro ere herri kirola berreskuratuko ditugu, azken urteetan galduak egon dira, eta herri kirol munduko oso jende adierazgarria egongo da bertan, eta gero pilota partida ere egongo da profesional horiekin, eta gero erronka nazionalak ere aurten erronka nazionala egingo dugu. Bertan, Euskal Herriko beste ikastolen besteetako ikastola antolatzaileetako gazteak egongo dira, aurten Paz de Ziganda, Elgoibarko ikastola, Galdakaoko ikastola eta Lautada ikastola egongo dira, eta iparraldetik eta beraz, beste urte batez, gaztetxoen erronka nazionala antolatu dugu. Aurtengo herri urratz jaiaren etekinak Arberoan suteak eragindako kalteak ordaintzeko eta Senpereko Katxalin Elizalde kolegioko obren bigarren zatia ordaintzeko erabiliko da. Horiek biendako eta ari gira ere prestatzen Lizeo Berriaren proiektua. Badugu proiektu ondoko hilabete eta urtetan. Gernikara goaz orain, Gernikako Bakearen Museoak Gernikako bonbardaketaren 88. urteurrena dela eta hainbat ekintzen berri eman du asteotan. Antolaturiko egitarauaren parte da museoan izango den aldi baterako bandera txuria, Futuro Damnatio erakusketa Fernando Sánchez Castillo madrildarrak sortua. Mila 1957ko apirilaren 26 egun seinalatua da Gernikarentzat. Aurten 88 urte bete dira Alemania nazioaren Kondor Legioko hegazkinez eta Italiako abiazio faxistarekin batera Gernika guztiz suntsitu zutela. Bonbardaketa horrek bidea ireki zien ondoren Bigarren Mundu Gerran egin ziren populazio zibilen aurkako bonbardaketa masiboei. Gernikako Bakearen Museoak 1988tik darama bake kultura eta memoria ardatz, Gernikako bonbardaketatik bizirik atera ziren gizon emakumeek transmititutakoari, testigantzei, ezazteko nahiari eta gertatutakoa eta ikasitakoa belaunaldi berriei transmititzeari balioa ematen. Eta urte osoan lantzen duen gaia bada ere, urteurrenari begira jarduera bereziak antolatu ditu. Antolatutako ekintzen artean dago Fernando Sánchez Castillo madrildarraren Barakako erakusketa, bandera zuria Futuro Damnatio izena duena.
Diruditena ez diren simboloz beteta dagoen erakusketa gisa aurkeztu dute obra multzoa. Fernando Sánchez Castillo artistak oroimena, boterearen irudikapena eta artearen historiarekiko harremanaren bueltan sortu du lana. Obrak simboloen eraikuntza eta suntsipenari buruzko ikuspegi desberdinak eskaintzen ditu, baita sinboloi lotuta beren defentsarekin eta desagertzearekin hazten diren mitoi buruzkoak ere. Gerra zibilarekin, frankismoarekin, herritarren moralarekin, bakenaiarekin edo arteen historiarekin lotutako simboloak aldatu egiten dira erakusketa honetan, omenalditik, performancetik, babesetik edo jabetzetik igarotzen diren lengoaia desberdinetatik. Berrikuspen hori etorkizuneko damnatio edo kondenaren aurkako antidoto gisa agertzen da, hau da, bizitzarik gabeko sinbolen ezarpenegatik kondenatutako etorkizunaren aurkako antidoto gisa. Bai, erakutsiko duguna da Fernando Sánchez Castillo artista famatuaren erakusketa bat, Bandera Zuria Futuro Damnatio deitzen dena, eta bertan hiru obra nagusi edo 4 obra nagusi daude. Alde batetik daukagu Bandera Zuria, ez da, Espainian dagoen Bandera Zuririk handiena, Kolonen dagoen Bandera Zuria, baino palmo bat handiago egin dute, eta palmo hori da justo Cruzita Etxabe Gernikako bombardaketako lekuko baten eskua. Eta horrekin bere instalazio bat egiten du edo, bandera hori bere ideia da, pizka bat, 5 hilabete hauetan museoan erakusgai egongo dena ondeatuko dugula, gurua batekin ondeatuko dugula, eta berak esan duen bezala, bandera zuri hori adierazi nahi du pizka bat lientxo zuri bat edo horri zuri bat, zeinarekin idatzi pizka bat tristeak izan diren edo dinot gerrarekin zerikusi izan duten historia horiek beste gauza baten. Gero baditugu beste babesturiko monumentuak deitzen den obra hau eta oso bat egiten duena ondarea eta gerra lotzen duena. Eta horrekin batera guk bebai hurrengo astean edukiko dugu mintegi bat horri buruz ondarea eta gerra garaian. Eta berak azaltzen duena da pizkatxo bat zelan gerra garaian ez da simbolikoki hain garrantzitsuak ziren monumentu horiek zelan babestu ziren eta arkitekto batzuei eskatu zitzaien ere dinot, babeserako struktura berezi batzuk egitea. Berak asko jolasten du simboloismo eta simbologia horrekin, ez da, eta dekonstrukzioarekin. Eta horregatik, horrek eramaten gaitu 3. obrara, deitzen dela Azor Síndrome de Gernika, eta berak zer egin du, berak erosi zuen Frankoren Azor itsasontzia, behin motelaren proiektu hori bertan bera gelditu zenean, erosi zuen, dekonstruitu zuen, eta Picassoren kubismoren sentsazio horrekin kuboak bihurtu zituen, simbolo horri beste simbologia bat emateko, eta guk Azor itsasontziaren zati batzuk ditugu erakusgai hemen, eta azkeneko obra da Lezen egindako Picassoren filamentoa, eta bertan ikusten da museoaren kanpokaldean, museoaren balkoian, gauez ikusiko da asko hobeto, baina egunean zehar ere badago, eta bertan ere mortxe kodigo baten bidez Alberto Naindia apaisak bidali zuen aite santuari edo Vatikanoari bidali zion gutuna azaltzen zelan Gernika bombardatu zen, zenbat jende hil zen eta bar, hori kodigo mortxe bidez egiten da luminikoki. Erakusketaz gain, urteurrenaren baitan ondare artistiko eta kulturala gerra garaian deituriko jardunaldiak ere antolatu dituzte. Apirilaren 29 eta 30ean gerra gatazketan ondarea babesteko egindako ekintzak aztertuko dira, 1936ko gerra zibilatik gaur egungo gatazketar arte. Suak bizturik dirauela, keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Keak oroitzen digu, suak bizturik dirauela. Keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Onaino kontatzeko genuena, badakizue bihar izango gara bueltan berri gehiagorekin, ongi izan. Zuntzen bada maitia jakin
merezi izan duela. Bizitza oso bat borrokan, utxiaren kontra korrikak dordoka, atera punxa, litroka, emekiko azikatzen arroka. Ta zenbat gau egon garen, zeruari galdetzen jakin gabe, erantzuniko deten. Ta galdetzen hasi aurretik, zergaitik jarraitu honekin, gogoratu eraiki duguna, gure maitasunarekin. Ta muga hotxen gainetik, urrengo dantza zurekin, ospatu dezagun maitia, berriz gaudela elgarrekin. Denok batera segi dezagun gure bidea, euskaraz nahi ditugu orain gure azterketak. Elkar lanean arituz lortu dugu aldaketa, orain besta egiteko momentua iritsi da. Zuk ere egin dezakezu jatsa egia garatzeko, trago batetan dezakegu dena giroan sartzeko, hizkuntza dezagun bio.